Euskararen alde jauzi egiteko prest zaude? Abentura berri eta ahaztezin baten bila ari zara? 2009an edo 2010an sortu zinen? Lapurdi, Zuberoa, Baxe Nafarroa edo diasporako bazara 2011an sortuta ere izena eman alduzu. Nola parte hartu? Izen eman 2026ko martxoaren 2 baino lehen eta bidali aurkezpen bideo bat gehi proiektu bat. Zatoz Euskara Abenturara, mundiala izango da. Informazio gehiago irubebikoitza.euskaraventura.eusen edo gure sare sozialetan. Euskara Abentura espedizioa 2026.